unibertsitate garaian, arte ederrak ikasi nituen, eta bukatu nuenean, unibertsitatean bukatu nuenean urte batzuk egon nintzen Espainiatik bizitzen, bidaiatzen pizka bat, egon nintzen bizitzen Madrilen eta Bartzelonan, eta bueltatzean, Orozkora bueltatzean, hasi nintzen pintura irakasle izaten. Udal ikastaroetan eskatu zidaten proiektutxo bat aurkeztea, faltan zegoelako, edo ikusten zutelako interesa egon zitekela pintura arloan, eta hori izan zen 2009an, horrela hasi nintzen pintura irakaslea izaten. Eta gero ja aurrerago, hemen bizitzen geundelarik, ama izan nintzenean ezagutu nuen, nire alabarekin eskolara joaten zen beste neskatila bat, eta honek bere ama ekintzailea zen eta jarri berri zuen bere enpresa. Eta honek eskatu zidan zeramika pieza batzuk, berak bazekienik arte ederrak ikasi nituela, eta eskatu zizkidan zeramikasko pieza batzuk, orduan froga batzuk egin nituen, eta baietezan nion, eta hori izan zen tailerra montatu nuen momentuan, zeramika tailerra montatu nuen momentua. Niri beti eskultura ekiditu dut pizka bat, hori unibertsitatean ez nuelako oso esperientzia ona izan, orduan gustatzen zait pieza erabilgarriak egitea, etxerako piezak, adibidez katiluak, platerak, retiluak, basuak, orduan horrelako piezak egiten ditut zeramikan. Eta pinturan gehien bat enkarguak. Normalean jendeari gustatzen zaio bere familiaren irudiren bat, maite duten paisairen irudiren bat reproduzitzea, orduan horrelako enkarguak egiten ditut. Sormena niretzat da, idei batetik edo zerotik buruan duzun hori sortzea, ez? Eta gainera nire kasuan beti eskuz esango dugu. Hori, zu imaginatzen duzun momentu horretatik, oraindik produktu bat edo pieza bat existitzen ez den momentu horretatik, hori bukatzera, niretzako hori sormena da. Nire ustez oso marra fin bat dago artea eta artizautzaren tarte horretan, ez? Eta horretan pentsatzen egon naiz, eta nik uste dut marra hori prezioak markatzen duela. Kasu batean, artean, ez, saltzen diren produktuak edo obrak, artelanak simbolikoagoak dira, eta gehien batean garestiagoak. Artizautzan aldez gauza praktikoagoak egiten direla uste dut, eta egunerokotasun batekin harremandu daitezken piezak egiten direla uste dut. Eta gainera prezio irisgarriago batean sortzen direla uste dut. Artea prestigioarekin harremandu daiteke eta artizautza egunerokotasun batekin edo praktikotasun batekin, bai. Niri gustatzen zait horrelako topaguneak egiten dituzuenean edo antolatzen dituzuenean, ze horrela besteak ezagutzen dituzu eta besteen lanak ezagutzen dituzu. Eta gero horretarako ere, sare sozialak nik uste dut bide oso aproposa dela bai kanpoko edo bai inguruko beste emakume sortzaileen lana ezagutzeko. Eta gainera, sare sozialen bidez, sare sozialen bitartez, kontaktuan ere jartzen gara. Askotan. Ni askotan hitz egiten dut, edo mezu pribatuak bidaltzen diot, ez dakit gauzak edo ideiak komentatzen edo gauzak galdetzen, eta bai, alde bat ditut topaguneak, ez? Eta bai azokak eta gero sare sozialak. Azoketan edo topagunetan ezagutzen dituzunean sortzaile berriak beti
beti komentatzen duzu zerbait, edo eramaten duzu piezaren bat, eta gero hortik abiatzen da kontaktu bat, eta gero denboran jarraitzen da. Niretzako emakume sortzaileen zailtasunik handienak gastuekin datoz. Gu oso produkzio xumea daukagu, eskuz egiten ditugu, nire kasuan, gauza guztiak, eta denbora asko ematen dut konkretuki piezak sortzen. Orduan eta fakturazioa oso xumea eta oso apala izaten da normalean, baina produkzio hori sortzeko gastuak ez dira apalak, oso altuak dira. Alde batetik materialak ordaindu behar dira, makinak, hemen adibidez, ez dakit hor ikusten duzue labea, edo laminadora hau, edo zein makina, espazioa, adibidez, lan egiteko espazioa. Gero beste alde batetik zergak daude, segurantza soziala, hilero ordaindu behar den kantitate berdina, naiz eta gutxi edo asko fakturatu. Eta hori zergena. Azkenean irabazten duzuna gehienetan ez da kontutan hartzen, ordaintzen denarekin konparatuz. Hori da niretzako zailtasun handiena. Eta gero, pentsatu behar da ere, enpresa batean normalean antolatuta daudela departamentuka, eta kasu honetan nik egiten dudala prozesu guztia. Nik sortu, nik saldu, nik marketinga, nik entregatu, orduan prozesu guztiaren arduraduna ni naiz. Eta hori ere izan daiteke momentu batean zailtasun bat. Beste alde batetik, parte ona, alde honen horretan badago askatasun oso egiten duzula hori. Eta zuk erabakitzen duzula, zelan antolatu, zer egin, eta hori, eta zure denbora zelan antolatu, ez? Artizautza ondo baloratzen duen jendea, ulertzen duela atzetik lan asko dagoela, ordu asko eta gastu asko. Orduan normalean prezioak galdetzen dituztenean eta erantzuna ematean, normalean ez dira kexatzen. Baina badago ere multzo bat, errebelatzen dela pizka bat, eta oso prezio garestiak ditudala esaten dutenak. Claro, ni ez naiz enpresa handi bat, ez dut masan sortzen, ez naiz industria bezala. Ni orduak ematen ditut gauza bat egiten, eta ez bakarrik orduak, materiala bere kostua, bere prezioa dauka, argindarra, noski, pieza bakoitzak normalean bi labekada izaten ditu. Orduan, hori gogorarazi behar da batzutan, baina normalean jendeak ondo baloratzen du artizautza, bai, izango dugu horrela. Nire lanaren berri izan nahi dutenek, Instagram sare sozialean Kreagune Zeramika eta Marrazkiak izenarekin aurkitu dezake nire profila, eta momentuz hori da guztia, edo kaletik, edo azokaren baten, ze ez daukat web horririk, momentuz lan hori ere nik egin behar dudanez, edo norbaiti eskatu, baina aparkatuta daukat, eta momentuz hori da kontaktuan jartzeko nire aukera.